batzea. Esku batzian. Hortza kolokan dakanak, hemen galduko. Bai. Bata bestia ikozkain gabe, Eta bestia igual zuhurretik ankozkain gotxozuen. Batek heldu eta bestia laundu. Heldu. Hola. Heldu ba? Eskua. Esku gatzea. Esku bipurdia. Esku bipurdia. Bina kain berdago. Zera zu, anillo. Hola, mira, June. Hola, June. Mira. June sokatik ganen du. Eta bestia kozkain, mira, zentainik